Creo que ese es un buen ejemplo. Lo que se está... Denbora sobra nuen eta enekien zer egin. Martxa horretan, uda muturren aurretik pasako zitzaidan ezer egin gabe. Gainera, ikasturtea amaituta, udan ere euskara praktikatzeko zerbait egin nahi nuen. Batez ere, hitz egin nahi nuen, eta ongi pasatu. Eta nire mailari bultzadatxo bat eman. Eta ez bat ez bi, animatu egin nintzen. Yeah! Klasean, giro paregabe aurkitu nuen. Primeran pasatu nuen. Eta asko hitz egin nuen euskaraz. Orain, lasaiago eta hobeki aritzen naiz euskaraz. Bai, dexente ikasi duzu. Orain, praktikan jarriko dugu. Kafe bat hartzera joanen gara, eta zuk eskatuko duzu tabernan. Ados? Guazen!